En este momento. Yo, por decoro y respeto, no lo pienso hacer, ya son 60 y pico años y no hay mucho que enseñar. La verdad es que nunca ha habido mucho que enseñar, pero ahora muchísimo menos. Entonces, daros a todos la bienvenida porque, bueno, entre otras cosas, se celebra el 25 aniversario del Umorea Azoka, un espacio que para muchas compañías ha sido siempre como un pequeño laboratorio donde probábamos nuestros estrenos, nuestros espectáculos. Esta era nuestra primera toma de contacto con el suelo, con la acera y con un público que, por suerte, siempre estaba muy a favor. Y este año, en mi caso, va a ser igual. Después de 40 años, seguiremos intentando probar, a ver si sale bien, a ver si sale mal. Y nuestro espectáculo, ya por entrar un poco en harina, se titula La última y nos vamos. Y es cierto que nos vamos, sin más, sin no andar mucho más es la historia de un actor de calle que reniega de su trayectoria. Es un poco, igual puedo ser yo, no lo sé. Súper felices. Le decía a mis colegas que nunca había visto así, le iba con tanto sol, y ojalá dentro de 2 semanas podamos disfrutar del mismo sol y que no se suspenda ningún espectáculo, ¿no? Invitaros a todos a que estéis también los medios dentro de 15 días y deis cobertura a este evento, que es, yo creo, el más importante en Euskal Herria, en lo que se refiere a teatro de calle, y creo que también es un punto muy de referencia en todo el estado. Hay pocos festivales que se dediquen solo al teatro de calle, y Umore, por trayectoria, es uno de los importantes en el calendario. Y no sé, luego al final hay tarta, eso sí os puedo decir, y estáis todas invitadas. Eskerrik asko. Aurten, Umore Azokaren 25. edizioa ospatzen dugu. Eta hein programa indartsu eta anitzarekin egitea, zalantzarik gabe, harrotasun iturri da Leihoarentzat. Duela mende laurden bat, Leihoak kaleko artearen aldekoa apostua egin ebala. Kultura herritarrengana, beren eguneroko ingurunean hurbiltzeko eta espazio publiko topagune, adierazpide eta gozamen kolektiborako gune bihurtzeko. Hasiera batean, ilusioz beteriko proiektu gisa sortutakoa, erreferente nagusietako bat bilakatu da kultura arloan ez bakarrik Euskadin, baita estatu osoan ere, eta urtero hazten ari dan nazioarteko proiekzioarekin. Baina umore azoka ez da jaialdi bat soilik. Aniztasun kulturalaren, inklusioaren eta gizarte hausnarketarako aldeko apostu sendoa da ere. Aurtengo edizioa bakeari, irisgarritasunari, autismoari edo elkarbizitzari buruzko proposamenak ikusiko doguz. Eta hori guztia artearen indarretik, emoziotik, umoretik eta salaketatik abiatuta. Decía que este año celebramos 25 años de la edición de la Umore Azoka, y hacerlo con un programa tan potente y diverso es, sin duda, motivo de orgullo para nuestro municipio. Hace ya un cuarto de siglo que Leioa apostó por el arte en la calle, por acercar la cultura a la ciudadanía en su entorno más cotidiano y por convertir el espacio público en punto de encuentro, expresión y disfrute colectivo. Lo que comenzó como un proyecto ilusionante se ha consolidado como uno de los grandes referentes del panorama cultural, no solo de Euskadi, sino de todo el Estado, y con una proyección internacional que crece cada año. Pero Umore Azoka es mucho más que una feria en la que se ponen en contacto artistas y programadores y programadoras, que ya en sí es de vital importancia para el sector. Pero, como decía, es algo más. Es una apuesta firme por la diversidad cultural, por la inclusión, y por la reflexión social. En esta edición veremos propuestas que hablarán de paz, de accesibilidad, de autismo y de la convivencia. Y todo desde la fuerza del arte, desde la emoción, desde el humor y también desde la denuncia. Egun on danori, alkate, sailburu orde, Santi Trapusarraken ordezkaritzan, ikusten dodaz be bai Ortzumugako kideak, eta, Leioako umore azoka posible egiten dozuon danoi. Plazer bat da bizkaitarrentzat edo bizkaiarentzat hain berezia eta garrantzitsua dan ekitaldi baten aurkezpen barri bat, zuokaz partekatu ahal izatea. Are gehiago, Leioako umore azokak 25 urte beteten dauzanean. Mende laurden honek Leioako kaleak aldatzea lortu dau, urtean behintzat, astebetez, eta 25 urte horrek balio izan dabe, jenteak kaleko artei buruz dauen pertzepzioa aldatzeko, ikusleen adimena zabaldu dabe eta guztiak lotu dabez. Leioako umore azokak jarraitzaile ugari sortzea lortu dau eta urtero 5 egun horrek erreserbetan dabez Leioako kaleak hartzen dauzan arte hedapen handi honetaz gozatzeko. Honetaz gain, Leioako umore azoka ez da kaleko arteak jenteari hurbiltzeko lanean bakarrik zentratu. Sektorearen motor garrantzitsu bat be bada. Hemen egiten baitira, adibidez, kontratazioak denboraldi osorako. Hemen Leioan, 5 egunez bizi dira sektoreko profesionalak artistekin eta esperientziak, iritziak eta, bestelako harremanak partekatzen dabez. Publikoaren gozamena, sektorearen babesa eta kulturaren sustapena uztartzea lortu dozue. Erronka handia benetan, are gehiago udalerri batentzat meritua. Baina urte guzti hauetan profesional askoren lan nekaezinari eta Leioako umore azokako taldearen konpromisoari esker hori guztia posible izan da. Beraz, lehenik eta behin, zorionak Leioako udalari, etorkizunerako ikuspegi handia izateagatik eta kulturaren aldeko apustua egiteagatik. Lujoa da, Bizkaia, kasu honetan Leioa, nazioarteko mapan jartzea lortzen daben erakunde hain inplikatuak izatea. Bigarrenik, eskerrik asko azoka urtez urte arrakastatsua izatea lortzen daben eta Leioako kaleak bizitzaz, artez eta kolorez betetzen dabezan pertsona guztiei. Saltokiak, ostalariak, publikoa orokorra eta zelan ez umore azoka, Leioaren atzean dagoen talde guztiari. Decía que se cumple un cuarto de siglo de Umore Azoka. 25 años que han servido para lograr cambiar la percepción del público hacia las artes de calle. Han abierto la mente y han atraído la atención y el interés de un público muy variado. Leioako Umore Azoka ha conseguido forjar un buen número de seguidores que cada año reservan estos 5 días para disfrutar de este gran despliegue artístico que acogen las calles leioastarras. Y como decía, o como toda feria, Leioako Umore Azoka no solo se ha centrado en la labor de acercar al público las artes de calle, también es un importante motor del sector. Aquí se llevan, diferentes contrataciones de cara al resto de la temporada. Aquí, en Leioa, conviven durante 5 intensos días los y las profesionales del sector con artistas y comparten experiencias, opiniones y diferentes relaciones. Conseguís complementar a la perfección el apoyo al sector con el disfrute del público y la promoción cultural. Un reto que no es nada fácil y menos aún para un municipio. Pero gracias al empeño y gran labor de muchas profesionales que han formado parte de esta gran feria durante todos estos años y todo el equipo de Leioako Umore Azoka, esto ha sido posible. Decía que un gran mérito el del Ayuntamiento de Leioa, de verdad, y una gran visión. Desde la Diputación Foral de Vizcaya, por tanto, nuestra enhorabuena, en primer lugar, al Ayuntamiento de Leioa, como decía, por su visión de futuro y su valiente apuesta por la cultura. Es un lujo contar con instituciones tan comprometidas que logran situar a Vizcaya y, en este caso, a Leioa, en el mapa internacional. Y, en segundo lugar, enhorabuena también a todas las personas que hacéis posible, año tras año, que esta feria sea todo un éxito. También al comercio de Leioa, a la hostelería, a ese público fiel y, por supuesto, al magnífico equipo humano que hay detrás de Umore Azoka Leioa. 25 urte hauetan zehar, Leioako Umore Azokak kaleak bete izan dauz, baina batez be bihotzak eta hori ez da azokaren lorpena, komunidade oso batena baizik. Beraz, eskerrik asko, zorionak, ospa dezagun artea, ospa dezagun kultura eta ospa dezagun bizitza. Eskerrik asko guztioi. Eta orain sailburu. Egun on denoi, egun on alkate eta mila esker gonbidatzeagatik, egun on kultura diputatua, Santi, nik gaztetatik admiratzen zaitut asko, eta egun on be antzerki munduan eta talentu berriak atzean dauzenak, eta egun on be kazetariok beti behintzat guk geuk esaten dugu gure aurkezpenetan, zuen lana funtsezkoa da kultur gaiei ere gizartean oihartzuna emateko. Aipatu da 25 urte direla eta alkateak momentu baten esan dau amets bat zala. Nik ezagutu nuen momentu hori, Bizkaiko Foru Aldundian nengoen, profesional moduen lan egiten teknikari moduen, eta ezagutu nuen gaia. Eta ibilbidea ikusita egia da proiektuak aurrera eta gorantza egin duela, eta hori ospatzekoa da, eta aitortzekoa ere bada egin dan lana. Hemen dago lelo bat kulturaren alde, eta gobernutik kulturaren alde egiteko nahian, bagabiltzala gure sailetik, eta badaude, arrazoi batzuk zergatik aurten Eusko Jaurlaritzak ahalegin berezi bat egin du proiektu honekin. Eta arrazoiak laburbilduz hauek dira. Euskadin behar ditugu erreferenteko proiektuak. Eta erreferente proiektuak esaten ditugunean hauxe da bat. Kasu honetan arte eszenikoekin lotu mundu puntu batzuetara begiratu behar dugu, bai era berean kaletik gu ikusi behar gaitue erreferente moduen eta lurralde honetan kulturari ematen diogun garrantzia. Talentua oso importantea da eta talentua bultzatzeko sistema bat behar dugu eta hemen da adibide bat. Udaletxea, aldundia, Eusko Jaurlaritza, Artekale ere, Dantzerti ere aipatu da. Sistema horrek ematen du eta ematen ditu aukerak kulturari behar duen garrantzia emoteko. Eta hirugarren bat izango litzateke, eta hemen aipatu bada, publikoa eta gizarteak ez badio garrantzia emoten erreferente proiektu honi, ez dauka zentzurik. ¿Por qué el gobierno vasco entiende que el Festival de Leioa es uno de los proyectos interesantes que tiene este país, ¿no? Son 25 años de caminar. Y para esto necesitamos conectarnos con otras áreas del mundo, andar en el mundo internacional, con dos aspectos. Uno, que conozcan qué se hace en Euskadi, qué hacen las compañías vascas en Euskadi y qué hacen los talento. Y de esto creo que hay un ejemplo en el Festival de Umore Azoka, ¿no? Y esto, para que esto ocurra, necesitamos un sistema cultural sólido, sistema cultural de Euskadi. Y esto es un ejemplo. El Ayuntamiento, la Diputación y el Gobierno vasco desde el ámbito público. Pero también tenemos Artekale como una institución que articula el teatro de calle y tenemos Dantzerti, como se ha citado, ¿no? Y estos son aspectos importantes. Pero todo esto no tendría ningún sentido si no conectamos con el público, porque al final lo que estamos es generando un proyecto que tenga que conectar con el público y ese público sea capaz de reconocer el valor que generan los artistas y la cultura en este país. Y si somos capaces de mantenernos en esta línea de valor, creo que tendremos proyectos de referencia y tendremos un mejor proyecto de teatro de calle en Leioa en el futuro. Beraz, zorionak, 25. urteurrena betetzen duzuelako, eskerrik asko aldundiari ere bere laguntza eta ekarpena eta elkarlana oso importantea da sistemaz hitz egiten dugunean, eta hemetik aurrera geratzen dela da publikoa, gizartea, erakarri proiektu honetara, balorean jartzea eta disfrutatu eta gozatu. Eskerrik asko eta egun on izan.